Hemen dago ekaineko astreketako ariketak. Bueno, Ospitale batean, larrialdietara doazen gaixuak bi talde batera ezinetan sailkatzen dira, hau importantea. Batera ezina direla, orduan, batera doazenak ezin dira joan bestera. Batetik traumatologia, eta bestetik izaera orokorreko gaixotasunak. Bat traumatologia TES adieraziko dugu, eta bestea OS adieraziko dugu. Vale? Zaten, bakigu gaixo guztien 20% traumatologiakoak direla. Beraz, 20% ona dator, 0,2, eta metik 0,8 honen probabilitatea. Vale. Eta badakigu ere, izaera orokorreko gaixotasunen taldeko gaixoen 40%, eta traumatologikoen 75% ospitaleratzen direla, ingresatuta geratzen direla. Beraz, traumatologiatik horren beste ingresatuta eta horren beste ez dira ingresatzen. Horren beste ingresatuta geratzen dira, eta horren beste ez dira ingresatzen. Vale? Orduan, vale, hemen daukagu zuaitza, eta galetzen digute. Ospitaleko larrialditara joan den pertsona bat zoriz aukeratuz gero, ze betete du ospitaleratua izateko. Hau da, berriro probabilidad osoa. Hau da, adarrau, ingresatuta geratzen diren traumatologiakoak, gehi orokorrekoak. Zango da, 0,2 bider 0,75, gehi 0,8 bider 0,4. Lehenengoa. Hau da, 0,45. Ingresatuta geratzaren probabilitatea. Eta bestea, larrialditik igarotako pertsona bat ingresatuta geratzen bada, ze probabilitate du izaera orokorreko jatorrikoa izateko. Hau da, hemen G ipini da, G. O orokorrekoa bada jakinda ingresatuta geratu dela, bada orokorreko izatia eta ingresatuta geratu, hau da, adarrau, 0,8 dira 0,4, zati ingresatuta geratzeko probabilitatea, hau da, goian egin duguna, 0,45. Maitza, hau. Bueno, bigarren ariketa. Hemen daukagu, hiri bateko metro, trena eta autobusa, MTA. Garaiz heltzeko probabilitatea da 0,9, 0,8, 0,3, 0,6 parkatu urren ez horre. Nahi dugunean adierazi metroa garaiz ailegatzen dela, M erabiliko du. Metro ez denean ailegatzen garaiz, M-ren kontrakoa, marra gainean. Ez da zuek erabiliko ma, hemen gaineko marra hori. Torun, bideia batean, 3 garraio bideak batera abiatzen badira, kalkulatu garaiz heltzeko probabilitatea kasu hauetan. Lehenengoa, 3 garaiz ailegatzeko probabilitatea, hau da. Bai metro garaiz, bai trena garaiz eta bai autobusa garaiz. 0,9 bider 0,8 bider 0,6, hau da, 0,92. Bigarrena, B, 3 bakar bat ailegatzea. Bada, metro ailegatu eta beste biak ez, edo metroa ez, trena bai eta autobusa ez, edo metro eta autobusa ez, eta metro eta trena ez, eta autobusa bai. Metro garaiz ailegatzeko probabilitatea 0,9, eta beste biak kontrakoa direnez, 0,2 eta 0,4. 0,2 eta 0,4. Gehi. Metroren kontrakoa 0,1, trena 0,8 eta autobusen kontrakoa 0,4. Eta maitzeko, metro eta trenen kontrakoak 0,1, 0,2 eta autobusena 0,6. Hau zedana. Eginez 0,106 moten da. 3 bat ere ez. Ez metro, ez trena, ez autobusa. Oda, 0,1, bide 0,2, bide 0,4. Oda, 0,00 sortzi. Eta azkena da pizkat komplikatuena. Gutxienez, 3 bi. Vale? Hori gutxienezekin hasten dira zen kasuak, sarri errezago kalkulatzen dira, kontrakoa. Bai? A ber, 3 bi gutxienez alda izan. Bat ez ailegatzea, metro ez ailegatzea garaiz,
edo trena ailegatzea garaiz, edo autobusez ailegatzea garaiz, edo hirurak garaiz ailegatzea. Eta kontrakoa da, edo bat ere ez ailegatzea garaiz, edo bat bakarrik ailegatzea garaiz. Eta justu, bi horiek, okerrezpanago, bai? Bat ere ez, kalkulatu dugu, zen, eta hirutatik bakar bat ailegatzea, ben. Vale? Horren izango zen, bat ken, hause, gehi, hau. Barkatu. Hause, gehi hau. Vale? Bat ken, hemen daukaguna, 0,116, eta hause dana, ez da konturatu, baina hemen dago kalkulatuta. Vale? 0,00 kalkulatzen baduzu, moten dago, horren beste. Vale? Kontuz gutxien esagiekin, segun zein kasudan, normalean, kontrako gertaera errezago neurtzen da zeintzu diren. Bai?